Mendaroko kiroldegi publikoa da, enpresa pribatu batek gestionatzen da bana, baina publikoa izaterakoan instalazioak udalana dira eta baldintzak jarri behar ditu, hori hor lanin nahi daben enpresa pribatuei. Orduan gu pentsatzen dugu prezioen zera neurtu beharreko gauza badala eta helburua izango zala, ahalik eta jende gehixenari aliatzeko moduko prezioak ipintzia, eta bakarren batzuk iristen espadia, ez dakit zabaldubiako liak igual ez dakit diru laguntzak olako gauzetarako. Guk planteo izan dugu extraeskolarretarako eta gero estia jarri izan, baina olako gauzetarako izan leke ulertzen dugu gaur egunean kirola iaia giza eskubide bat dala, eta neurri baten edo beste baten bilatu bidia bidiak jendiak aukera eukidezan olako zeretan parte hartzeko.